gaurko bigarrengo platera eta goaz Tailandiaraino, ezta? Gaur horretan gabiltza, Tailanden ingurun, así que gaur plater bat tailandikoa. Hori da. Pad thai. Pad thai. Nahi du esan, pasta, thai, Tailandia. Hori da, Tailandiako pasta, Bai. izango ginuke. Baina, bueno, pad thai. Bai. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Tofu gogorra, arrautzak, otarrainak, tipulina, baratxuriak, kakahueteak, palma azukrea, tamarindo saltza, arrain saltza, lima, soja kimuak, arroz tailarinak. Osagaiak izan ditut eta prest Tailandiako platera egiteko. Hori da. Hori da, Zabandikap, azteko, kaixo. Zabandikap. zabandikap. Hori da, Bueno, orduan hasiko gea batxuri egin lehenbezi. hori da. Ekarri dugun zartagi, bueno, ekarri ez, guk daukaguna hemen txurienen. hemen. Guk prest gaude, sukaldariai, mundu guztien zeharreko Wok. wok hori da, bai, plateretako ere, tresnak badaitu, eta kasu honetan, prest, wok. Gota gehiago erabiltzen da, Bai, Etxe berdura eta askotan, dena. azkenengo, nik uste azkenengo zartagi mota dela sartu dana pixkat, ez? Bai, eta eske oso ondo egiten da berdura. Oso eta ondo, dena. bai, hori da. Berotuzuna gehiago mantenditu Hori da, barruan, eta eta beia iztua eta gero hau zabala. azkarro iteitxu. Hori da, bai. Hori da. Baratxuria txikitu dugu eta orain bigarrengo pausua, Tofua. tofua. Tofu egin behar dugu, ebaki, jarriko dugu olioa beroten. Hori da, bai, olioa pixka bat, bota. Hau ekilore olioa da, Hau ekilorea dala. Bai, hori da. Hori da, bale. Han ez dago beste olioa. Eta tofu iten da soiakin. Soia iten da urian, babarrunak guk leka jartzen duen bezala uretan, Bai, epelian, 24 ordu, eta hori da esnea. Esnea, soian esnea esaten dena. Eta gero gatzaia animali izan biharrian, beratzen bakarrikan ipinita, ez da hogeita lau beratzen, eta gero unien iten da, berotu baino 60 graduta, hori da. eta esni horrekin iten da gazta baliz dezala. Hori da. Hau gazta bat da, baina hori da. gatzaia da espeziala, vegetala. Vegetala. Ingo du soja pixkat moztu, Tofu horra moztu. hori da. Hori da, hori da. Zuzendu, zertik. Hola. Gaur egun, hemen aukera daukaguna da, bertan erosten diela produktu guztio hori, Bai, ezta? dena. Dena. Bai. Erozein supermerkatutan o dendetan, denda bereziak ere badaude, eta apal bereziak egiten dira, Asiako Bai. produktuekin, hori da. Bai. Jarri berko gendukea uretan. Hauretan egosten. Uretan egosten ez, urotzian. Epel zehatzen, bihuntzen. Bihuntzen, Bai. hidertatzen. Bale, mentxe. Jarri mentxe? Ez dira egosten, uretan jartzen dira. Hori da. Bale, jarri ba. Gio beste, Hau estali egingo deturekin, ez da? bai, ez dira urotzakin. Bale, oso ondo. Beste nahi leiteke urberuan, azkarrago, baina hobeto gelitzen da urotzian okita. Bale. Kontela xen, listo. Urez estali, Bai, ez da niko du. tarkia. Habek hemen txemetziko ditut, ez da? Tofu Frijitzen? prekitu behar du. Hori da. Bale. Ekin dargerio emango diot. Hori da. Niko du. Eta hori behar du prekitu. Regitu. Erki, hori garbituko dizut. Hori da. Bale. Fortizio. Bai, pixka fortezio, hola xen. Listo, hau badoa, Bai. Hoi prekitu behar du pixkat. Eta bitartean nahi mazu gambak txuizten jun. Eta oso, Izetza. izatza bakarrik, ez da, burua kendu, eta danak Bai, lau dena daude. garbitu. Hori da. Eta platera hau ikasi zinuen, juntza behin baino gehiotan zu Tailandiara, ez da? Bai, launa ditutan, eta bai, eta italien desde konpontzen nahi, zitzeiten pixkat. Bai, Justuz. Eta Esango nizuke, Leo. Leo. Nahi du azkar. Azkar, bueno, azkar, Azkar, kontu txuitu. helagata azkar. Leo. Eta puliki, sa. Bueno, eta nola inberdet azkar, poliki? Erdi bana. Bale, ba.
hau ja pergitzen ari da. Bai. Noan jarriko Eta zure laguna zer dakan, jatetxia? Bai, Logroñoko batek, Rioja, jatetxea Rioja. Ah, beira. Bai. Eta berta junda zeiten duzuzukan Euskal Astea eman horrela, o ez? Ez, ni bakazioetan, oporretan. Ah, bai, Oporretan. Paikio. Eta zein gurutan daka, Tailandian, Bangkoken, o? Bangkok bertan, bertan, Bai. Hau, erditik irikiko txau. Esteak enduta. Este beltzau. Fuera. Iepa. Normala da, humedade pixka dauka, baina bai da. Hori da, eta bosgarrengo aldiz noiz jungo zen, mendi pixkatea? Ez dut uste, tegi bat, tegidea. Zagizu. Denbora nuituk egiten deten. Bueno, tarte batian, ez? Bai, aldanian. Hori da. Leko polita da. Bai. Ya está. Naningo txau. Torrenskak trajitxo. Eta du izan zea Bangkoke bakarrikan, ala Chiang Chiang Rai, eta inguru horietan ere bai? Tsunami izan egun hartan, Bai? aurreko unien junginen gu gora, Bangkora. Aurreko unien. Handi izan nion, ja, aspertutan nion unbeste ondatzarakin. Bai. Eta gorun? Gorun junginen. Chiang Rai aldea, gora. Bai. Oso inguru polita. Bai. Hor guztu ematen dio. Jo atako txu, honea bertan atako txu. Hori da. Eta guk adibidez oan, jute marin baia merkau jartzunea. Eta nahi izan ezko platera hojan, aurrez abixetu inber, ezta? Bai, abixetu eta, bueno, tarteka egiten ditut olako. Egiten dituzu, ezta? Bai, ezke nola ez dut den kartik, menua ematen dut eta meketakoa, bai. Ja jartzen dut plater batzuk. Eta jende guztora, ezta? Egunero ez dut iten. Tarteka, aldatzeko. Eta arrakazta ona, ez? Bezeroa gustora, ezta? Bai. Ondo. Denetik izatea bakizu. Denetik izatea, baina aldatzi ere gustatzen da, Bai, batzu protestatzen du, baina, bueno, gero gustora hartzen di aldaketak. Bueno, dan bak ja nikoa du, Bai. Eta habilideza, palilluak erabiltzen eguna, Bai, ez uste, aldeten bezala. Bueno, hau ja, ezta? No, ningo do palma azukria. Palma azukria, erakutzi aber nola dan palma azukria hau. Gorgorra dago, ezta? Bai, blokien etortze. Eta azukre hori zertan du berezitasuna? Landare bada, palma, bai. Olioare badago, bai. Eta azukriak entzen die. Nanik botako dugu azukria, karamelizatzeko pixkat. Bai. Pira, koloria, karamelizatu, hori da. Noan, tamarindoa. Tamarindo saltza. Hau erosten da, ja eginda, ezta? Bai. Eta zer da, gozoa da? Ez, arraizalda dau. Baitare, baina berezia, hemen ikusten ditut, bueno, erosi egiten dira. Bai, erosi egiten dira, ez du balio gugiten dauna arraizalda normala. Bere guztu da. Beak ekartzen ditu bere konduzen. Hoi, arrai egiten du, lehortu, fermentatu, barrika batean, zoi bat, baina horren jugua da. Baina gero hemen oso goxo galitzen da. Oso goxo galitzen da, bale. Bai, Manola, hau karamelizatzen nahi da, xoabe, eta guanze gehituko diozu. Batxurila txikitela. Hori da, beharki, hori xen. Pixkan emango jo. Pixkan astu. Noan hau pixkat egitik ikuko dagoela, eta non... Fideoak, fideo, hori da. Arroz tamarindoak, ezta? Bai, arroz, tamarindo jarri jo, bai. tallarina. Hori da, tallarinak, hori da, arroz tallarinak. Beste izen egin. Bai. Gati ondo dira. Eta gaur aitatu deunean saltza, tamarindoen saltza, zuk nahi dezu tamarindoetaz zerbait esan. Guk referentzi bakarra dakau, tamarindoak. Diala bulebarreko zugaitzak. Ez da hola. Hola ez da. Hoi geztia tamarindon arbolak. Zati, tamarindo da baina bat, gure baina esaten bezala, eta dauzka leka ondiat. Eta hoi da tamarindoa. Hoik ez dauke lekoik. Hoi dia, arbol hoi dia tamaniz. Tamaniz? Tamaniz. Bueno, bitartean gogorazi guztioi gure iradokizunak, hori da, txoriene abildu aitebe eus. Eta hor jarri, kontra nahi behar badio zin, nik
ez dakit, nik gaur arte niretzako tamarindu haziak. Eta berbeak duen arrazoia, oso baldin bazo zuek lasai idatzi guk gustora hartuko dut. Egunkarian atea da behin baino, Bai, da tamariz. Bueno, baina bazpan, hori da. Tamariz arbola da, ez da tamarinduak. Hori da. Baina, zoze baldin bazo zuek idatzi lasai. No, hau irakiten bitartean, Hori da. muztuko jau lutxe xamarrak, Hori da, bai. nola asko daukaten, Hori da, tipulina, ez da, hori da. Tipulina, Zati berdea, hori da. niko gauzkat, atxiko. Hori da. Bai. Ematen, hasien gaudela. Baina ez hementxe gaude, nun eta miramon gainean, badakizuen nun da hon txoriene. Gutzak, leku ingo dizkin batean. Hori da. Ni bi dauzka jarri ja, baina batekin niko izango, Batekin nahiko, hori da. Eta hau, revuelta Horixe, bezala. hori da, bai. Hola, naztu. Hori da, hortxen pixkat, Bai, Nasi, hola xen, alderdi honetan botako txuia gambak. Hori da. Abeko tarra pixka, gamba bino pixket handi jo. Bai, jateko be. Jateko be. Danak onak, txikila ere, txikila. Bai, leku askotan txiki jati txikizue, baina, bueno. Bueno, fine barin bada, balekua. Nite burra hueltua, Hoxe, eta naztu. nena maztu. Mira, naztu. Hori da. Hemen falta ezuna da, ondi bai ditugu gauzak horrean gehitzeko, Hori da. Soia, Soia kimuak, soia pixkat. hori da. Bai. Eta noan, ur pixkat botako jau. Lortu itea, Bai. tailarinak txupatzen du, Hori da, pixka libratzeko aldea, ez da? Salda botako genuke gehiago, oso fuerte gelditu Fuerte berite. galitzen da hori, horregatik amiskatura, kasu honetan. Irakin, Pixkat, bai, hori da. Puntu bat emango diot. Hori da. eta ia bela bukatua dago. Eta bota aldizkozu kakaoeteak. Kakaoeteak jo plateran Ah, jartzen paintzeko. Bai, Eta lima? limare bai, lima ez da botatzen, norbea botatzen nahi duna. Ah, hori da. Ah, bale, ja paintzeko, bale. Hanpaitzeko eta zaporea ematen Zapore du. emateko. Bai, hau atzea. Bai, mesedez, karrik asko. Bai. Japunkat, karrik asko. Nola esan? Japunkat, karrik asko. Hori da. Bueno, Zola xenaztu eta platere eratu, ez da? enplatatzen behar dugu. Bale, banitxe. Hori da. Hori da. Listo. Orduan, Hori harriko da. du lima. Bai, Ba, pixka lehatza bizitzeko, ez da? rebozatu bezala jartzen zian bezala. Norbean anima jarri, Bale, jarri deila. Eta kakao bete gainean. gainetikan. Goete batzu gainetikan. Eta listo? Eta listo, ya, Hori da, ya posible soprati. hori da. Izena nola zan, zaterena? Patai, Patai? Hori da? pasta eta tai Tailandia. Hori da. Eta kaixo Danoan, nola zan, kaixo? Kinkao, Kinkao. jan, Ah, kinkao. honegin. Honegin, Bale. jan nahi du izan. Eta orain, zailena palilloekin jatien eretzat. Esa erroxa duzu, hartu. Hori da. Dastatu baino lehen, gure xeferen azken ukituak ezan, eta bere lan ator. Baratxuria txikitu, arroz tailarinak uretan hidratatu. Tofu gogorra zati txikitan egin, eta ekilore oliotan gorritu. Otarnaskak zuritu eta bertara bota, salteatu eta berriz atera. Palma azukreak gehitu eta karamelizatu. Tamarindo saltza eta arrain saltza bota. Baratxuria gehitu. Arroz tailarinak ipini, guztia salteatu, arrautza ipini, urarekin busti, tipulina eta soia kimuak gehitu, guztia bat egin, lima eta kakaoete zati txikiak ipini. Palilloak prest ditut, lima tanta bat bota bizitzeko aldea, ez da? Hori da. Eta, bueno, ea. Dena barrura.
desberdina da. Oso goxua, Tofuki eta ematen dio bere berezitasun hori, Bai, eta salsak. hori da, saltzak ere bai. Nahi dute zuk erakustia, gaurko tramankulo berezi hau, dan dekorazioa, o erabiltzen da, o ze funtzio duen. Pasta urian hidratatu biharrian, ileiteke hemen pasta sartu, salda beruan. Hola sartu, bai, eta gero gazilloka bezala. Bai, hori da, Hori da, bai. Urian hidratatzeu azkarro. Bai. Ur berotan, atxen sartu, eta atea momento batean. Bai, Guk hori gure da, peletan, segundo batzuk. Segundo batzuk, ezta? Eta erabiltzen duzu, bueno, gaur egun dekorazio bezala. Ez, nik Bai, ez hortako dut da. erabiltzen. Ez duzu erabiltzen. Ez. Hori da. Beira, gaur zegun berezia izan dan, bat hasigea dotore jartzen gure angurria, eta gero, Tailandian bukatu dugu, ezta? Bai. Eta bihar nun hasiko gera. Bilar, Mexikon. Bueno, bihar Mexikon, ordu berdinean, baina non, eta txorienen. Zure etxeko telefonoan, nola zan? 943, 4 3 utza, 2 utza. Hori da. Web horria ez duzue, baina, bueno, prestatuko du. Oraingo honetan prestatuko du, ezta? Gaurko ati bagoaz, ondo izan eta bihar Mexikotik txorienera. Aio. Bilarte.